Aixe lagunok! Hemen gaude, gaur, betelun. Betelun. Betelu, iru egun, iru hogeita mar, izan ditu. Eskutu gara. Eta, Gude, bihotzean, Eliza, parrokia, herriaren bihotza. Eta zarra, segurazki herriarokoa, bere hasierak, bino gero, transformazioak izan ditu, bereziki, amazazei, amazazpigarren mendean, transformazio batzu bino. Herriaroko altxor preziatuna, konservatzen da, portikoa, ama erugarren mendekoa. Botiko de transición, esaten duela, ja. Ederra benetan. Hori, eta azkeneko gauzaia emezortzi garren mendekoak dorre eta olako batzuk. Eta hemen dago, herriko plazan, bertako frontoia 1881 garren urtekoa. Eta apez etxea. Apez etxe dotorea, etxe honetan lau urte eman ditu nik. Amazez, amazazpi garren mendekoa da, San Pedrori dedikatutakoa, dantago zaitagian. Eta San Pedrori imaginare amazazpi garren mendekoa da. Goiko imaginak baita ere garaikidean dira. Horda hor, Santa Catalina, San Fermin, Nafarroko zaitagian, eta San Anton, Egiptoko abadea. Beikoak modernoak dira, Magdalena Dolorosa eta San Antonio Paduakoa. Konserbatzen da pulpitoa. San Jose eta Ama Birjina, Jesusen bihotza eta Fatimako ama, Kalbario oso politak. Bataio pontea ere originala da. Aspaldi aspaldikoa. Eta San Juan bataiatzailearen bidriera edar bat dagoatzea. San Donatoko Ama Birjina hemen, konfesionario dotorea. Eta kapilatxo hau, hemintxe, Santo Kristoa, San Donatoko Ama Birjina, romanikoa, eta San Miguelen bidriera. Hemen dago adorazioko sala, San Pascual Bailon, beste Ama Birjin bat, eta San Francisco Xavier. Hemen adorazio noturna dago, hemintxe dugu Benedikto XVI garrenak, bi aldutako bedinkazioa, 2005an, Beteluko San Pedro parrokiko parrokoa den, Inaziozkoa eta gugurtzaile guztiei eta beraien izenean turnoko presidenteari, hoxe estanga, hoxe 2005-ekoa. Eta Elizonek ere badu komuna, badu komuna Elizonek ere. Eta adorazioko salan museotxo bat, bertan baditugu halako santu batzuk. San Donato Zarra. San Donato Zarra, bi aspaldikoa da. Hemen gauza eder batzuk badude. Eta aurorotakoak. Hemen Betelun ere badago auroroen taldea. Eta oroi garri guztik aurorotakoak. Sakristian hemen badegu. Hemen erasoko senioriotik ekarritako zea. Gure aita Santu Frantzisko, Santo Kristoa, San Miguel Aralarkoa, eta hau ez da sotil, baizik eta Padre Pio. Padre Pio, Padre Bueno. Padre Pio Pietrelchinakoa, baina sotilen antza handia. Batzuk pensatzen du, sartzen dira sakristira eta ara, sotilen irudia. Ez? Padre Pio da. Eta Igerategi kanonigoa. Ara, edozein puntutatik, beti begira, Igerategi kanonikoa. Edozein tokitatik, beti begira, begiak mugitzen ditu Igerategik. Santiri, guri, danei aldi berean begiratuz. Karlista hutsa. Bai, integrista. Nozedalen partidoko kanonikoa. Hementxe.
Eta hoize, hauxe da. Hauxe da hemengo zan alkate antzagota egoten zen bankua, Beteluko armarria, bost bihotzak, eta Nafarrokoa. Portikoa bikaina da, 13. mendeko portiko izugarria, eta oso polite. Baita ere, atean gainen, Beteluko armarria dagoela. Beteluta errazkin tarten Sandonato baseliza dugu, Sandonato ermite, eta hoen pixkat izautuko dugu. Aixo? Ongi etorriak Sandonatoko baselizara, bere, hemen oso ongi jarrita. Hau egin zuna, ja hilda. Amagiraren mendekoa, Sandonato dinarien baseliza. Eta bersoa, keparen bersoa. Keparen bertsoa, hoixo bai. A ber nola da kanta, a ber, abestu dugu. Ez dakit osogi zen musikekin egozun. Sandonato aterpean hartu bat txalagun, luze baita bizitza talda pastun indarrak berriturik, bidea egigun, ibilaldian jauna gurekin dezagun. Amagi garren mendiko, hau entzun, Juan Joseen kuñadu eta hilda. Bai. Eta hauxe, ermite barrutik, hor Sandonato alde batean, Ama Virgina bestean, goian Asisko San Frantziskoren gurutzea, eta bai Aldarea eta bai Anbona zuhaitz enbor batzuk dire. Azpirozkoak. Azpirozkoak. Gero, benetako bertako imagina, benetakoa elizen egoten da. Bertako Ama Virgina romanikoa. Hau Poloniatik garritako Santo Kristo bat. Ermite dotorea da, handi xamarra da. Eta leioa eta amaigarren mendekoa. Hau xe da, hemen ikusten da, romanikoa. Hemen txedegu. Beteluk ere badu, 16. mendeko ermite bat. Gurutze santuari dedikatutakoa. Hemen dago Santo Kristoa, 16. mendekoa da. Ermite bezala, baina 2002 urtean ermite erori zen, Bertan dagoen zarren egunzerako obrak egiten aizetarik, azpiaka eta ermitea goitik bere erori zen, bakarrak egin zuzen fatxada, fatxadako baita, eta hor Beteluko herriak zu errezko ejemplu eman du, parrokia eta danak pateginik, eutxi egin zitzaion, juiziora eraman eta juiziora batzi, eta berriz ere ermitea berreskuratzen. Berriz ere ermitea zutik dau, eta gainera residentziko zarrentzako eta espezial mezak emateko, orain koronavirusa dela eta ez dau, baino bestela ostiralero ematek inun meza. Eta hemen txe, jarri genikun baita ere, Jesusek az, bere gurutzean zegoela esandako zazpi hitzak. Hortxe ditugu, dena bete da, emakume horra hor zure semea, horra hor zure ama, eta abar. Gero hor ere badegu Ama Birjin bat, eta hemen txe, beste kuadrotxo bat, Juan Bautista Irazokik erregalatutakoa. Ermite berri-berria dago, eta oso egoera onean. Salinazioaren harria. Dugu indiano etxea, garai batean komentua izan duzen. Orain hemen ayuntamentua da hau eta osasun etxea eta holako gauzek. Hau zen klaustroa. Komentuko klaustroa, indiano etxekoa.
Eta Beteluk ez dauka itxasorik, baino presa duke, eta hemen Araxes ibaiko ur izoztutan, baino eder bat hartzen aukera. Egun beroak berdire, betire. Baino, hoxe, presa ederra. Venga, Santi. Hola, jantzita. Eta Beteluren esan genezake marka urak die. Hemen urbikaina dau, da maiturri urbikaina, toki askotan edaten dena. Osasunerako ezin hobea, eta hemen txetago denontzago. Ere, iturri santu oso ona azalerako eta oso ona. Pentsatu behar dugu hemen Betelun garai batean seguleko balnearioa eta egon duzela. Eta baita Alfonso XIII erregea eta olako handizkik etorri izan duziren honeaino, Beteluraino. Ara, hoxe, garbitzen ari da, kotxea. Hemen kanpo santutik bista ederrak ditugu. Eta Beteluko kanpo santutik ederki ikusten da. Azkarate, balerdi, maioak, oso toki polite da. Eta hemen txingo dugu erresponso bat. Hemen daude, Xotilen gurasoak eta familikoak. Bai. Eta kantatuko digu da nahi. Ez du zaigure jauna, ez du salbatzeko, gu ere piztuko gara, beti betiko. Aleluia! Amen! Beteluko biste, goitik. Agur, agur!